Temperaturak asko lagundu ez arren, gustura egon da Aramaioko udal pilotalekura gerturatu den ikuslean dana. Maider Runda borrokalaria bertakoa da. Hau aitzakia gaurkoan Arabako herri txipi honetan borroka librea izan da protagonista. Maider Rundarekin batera, Barakaldoko Munoa borroka elkarteko ordezkari batzuk ere bertan izan dira. Guztien helburua, nahiko ez ezaguna den kirol honen inguruan berri eman, norbaitek eduki ditzaken aurreiritziak ezeztatu eta eguerdi parte berezi eta desberdina eskaintzea. Ekitaldiari beroketekin ekin diote. Asko kustez duten arren aurrelana oso da garrantzitsua borroka librean. Bai emakume eta bai gizon, burutik hasi eta oinetaraino, zati guztiak behar bezala lantzen alegintzen dira. Adibidez, tentu zartu eta zaintzen duten zatietako bat lepoa izan ohi da. Luis Crespo, Undaren entrenatzaile gidari nagusi, Aramoiorrek lepoarekin egiten diren hainbat ariketa ikusi ahal izan dituzte. Ez da zalantzarik zatia upenetan garrantzitsua dela. Baina ez da bakarra. Ondoren, geuretu ahal izan ditugun bestelako irudietatik argi ondorioztatu daiteke, oinak eta eskuak tentu zaindu beharrekoak direla, bai eta gorputzeko beste zatiak ere. Roberto Hojas Barakaldoko Muno elkarteko ordezkariarentzat ere, hastapeneko mugimendu hauek oso dira garrantzitsuak. Bueno, gure kirolan susteko asko onaldia, da orduan garrantzizkoa da gure beroketa egitea edozein lesio ekiditzeko batez ere. Hainbat joku eta beroketen ostean, borrokaldi desberdinen erakustaldiak izan dira ikusgai. Lehenengo, Aritza Larrinaga eta Oraitz Bardinak, borroka greko-erromatarreko saioa eskaini dute. Hau batez ere, modalitate honek borroka librearekin dauzkan desberdintasunak erakusteko eginda. Desberdintasun bakarra da egiaz, greko-erromatarra gerritik gorakoa dela, borroka librea berriz ez. Argitasun honen ondotik, borroka libreko puntuazioa teknikak eta jantziak izan dira izpide. Teknikari dagokionez esan, puntuak eskuratzeko 3 modu nagusi daudela. Aurkaria lurrera bota eta buruz bera jauzita, puntu bat eskuratzen da. Proiekzio ertaineko edo osotara borobildu ez diren ekintzak gauzatu eta bizkarrez erorita, 3 puntu poltsikoratzen dira. Proiekzio osoa lortu eta bizkarrez erorita berriz, 5 puntu. Hauexek izan dira bada Barakaldoko Munoa taldeko kideek, eta Maiderrek berak ere plazaratu nahi izan dituzten xehetasunetako batzuk. Behin erakustaldiarekin amaituta, Aramaioko herritarrek Maiderri esker ona eman nahi izan diote. 2008 urtea denentzat ere berezia izan da. Bueno, balorazia nahiko ona, ez? Olimpiada batzuta heltzia eta, diploma bat ateratzia, oin dela urte asko ez nuke esango eta, urte ona izan dut lesioekin ere bai, gustora ibili naiz, eta lortu dut gure kirola ezagutaraztea ere. Borroka librearen etorkizunaren inguruan mintzatzerakoan baina ez zaigu hain alai eta pozik azaldu Maider. Etorkizuna ez da ona, ez dagoela jente asko borrokan lan egiteko prest, eta hor ume txikiekin egin behar da lan lehengo, gero eta hori ez dago oraindik.